Kaixo, gaur ezagutzen ditugun barazkiez gain, baratzean sar ditzakegun beste landarei buruz hitz eginen dugu. Erabile ezberdinetako espezie landatzeak biodibertsitatea eta hezkuntza baliabideak handitzen ditu. Ikus ditzagun adibide batzuk. Hemen baditugu landare lurrintxu batzuk. Erromeroa, ezkaia edo izpilikoa. Hauetako gehienak sendabelarra dira. Udazkenean hasiera edo udaberrian landa daitezke. Eta hori egiteko aukeratuko dugu tokia propos bat. Ez oso ezea, ez gehiegi ongarritua, eta hori bai, oso eguzkitsua. Lurzorua prestatuko dugu. Irekiko dugu zulo bat. Nahiko izan beharko da gure landarea sartzeko. Horretan landatuko dugu. Sustraiak lurperatzen. Saiatuko gara ez lurperatzen hostoak. Eta bukatzeko eta behar bada, ureztatuko dugu. Naiz eta toki gutxi izan, sar ditzakegu fruitu txikiko landare batzuk. Adibidez, masustagorriak edo marrubiak. Horretarako aukeratuko dugu landatzeko toki bat eguzkitsua edo itzal pixka batean eta lurrariko berena izanen da bat freskoa eta ongi ongarrituta. Marrubiak udaren bukaeran udazkenaren hasieran ugaldu daitezke. Horretarako probestuko ditugu landare amak botatzen dituen estoloiak. Horiek lurperatuta puntan botako dituzte hosto berriak. Eta hori izanen da seinalea jakiteko sustraituta daudela. Orduan, eraman dezakegu beste toki batera ugaltzeko. Masustagorriaren kasuan, probestuko dugu landareak botatzen dituela lurrazpiko zurtoinetatik kimu berriak. Horiek, neguan edo udazkenaren bukaeran, aterako ditugu sustraiekin eta jarriko ditugu beste toki batean edo mazeta batean. Horri esker lortuko duguna bada biodibertsitatea handitzea. Fauna osagarriarentzako izatea, jana eta ostatua. Horretarako tamaino ezberdinetako landareak izatea oso interesgarria da. Eta gainera, handitzen ditugu baliabide pedagogikoak. Izatearena jateko fruituak edo sendabelarrak edo landare lurrintxoak egiteko infusioak eta bar, beste baliabide sensorialak ere ematen dizkigu. Landare hauek gehienak iraunkorrak dira. Eta gainera oso lan gutxi eskatzen dute mantentzeko. Horregatik interesgarriak dira sartzeko gure baratzetan, egon daitezkelako sasoian eta modu on batean kursuaren hasieran. Eta honaino gaurko bideoa. Hurrengora arte.